Puntu Eus Fundazioaren, Topagunearen eta Euskal Herria Irratiaren eskutik gaur arratsaldean lehen euskarazko interneten eguna ospatuko dugu Iruñean eta zuzen ere ospakizun horri buruz hitz egiteko gurean dauzkagu ekimenaren bultzatzaile nagusiak Puntu Eus Fundazioko lagunak Lorea Arakizain, egunon. Egunon baita zurire. Somatzen zaitu txateatzen edo ez dakit, WhatsAppen bidez edo Twitterren bidez zerbait bidaltzen hitz egiten dugun bitartean. Streamingik ez dagoanez Twitterrez behintzat kontatuko dugu eta erakutsiko dugu, ez da? Bueno, ederki, teknologia berrietan murgildurik. Josu Gualiño, egunon. Egunon. Teknologia berriak esan dut, baina ez egit horren berri diren, internetik noiztik daukagu. Hain berri ez dia, ja, ez da, ja, gure garaikoa dia, así que guerez gain berriak. Ez gara horren berriak. 25 urte iaz, internet sortu zala. Bai, justo lanean hasi nintzenean kazetaritzan. Dena dela Euskal Herria Irratian sartu nintzelen da bizigualdean, oraindik idatz makinak zuden elektrikoak, horiek teknologia berriak ziren edo ez, edo nola zen kontuan. Teknologia ziren dugu. Teknologia esan dugu, ez? Kuniforme, ez? Kuniformeak eta egiten zituzten. Bueno, tira, gure entzuleak oso jende informatua dira, eta seguro asko jakinen dute zer den Puntu Eus Fundazioa, baina baten bat akaso despistaturik egonen da. Hartara, Josu, zer demontre da Puntu Eus Fundazioa? Bueno, Puntu Eus Fundazioa da interneteko Puntu Eus domeinua kudeatzea arduratzen den erakundea. Badakizue, interneten domeinu asko dela, .com, .net, .org, ohiko domeinoi guztiak, baino 2014an ja abian jarri genuen Puntu Eus domeinua euskararen interneteko domeinua. Hau da, Puntu Eusek irudikatzen du interneten euskarazko edukia duen edozein webgune edo euskal kulturarekin zerikusia duen edozein webgune. Izan ere hor badago nolabaiteko eztabaida, esate baterako Twitterren aurrekoan alako eztabaida mikatza somatu nuen Puntu Eusen inguruan zer dela kausa, bador Artxuaga zuzeun azaldu zelako kesu, bazegoelako webgune bat euskarazko bat ere edukirik gabe Puntu Eus domeinu erabiltzen zuena, eta arrapostua Luisxo Fernandezek horren berea duen ozpin puntu horrekin eman zuen esanez Artxuaga ez dela enteratzen eta ez dakiela zer demontre den Puntu Eus. Zuk azaldu duzu, ez da? Euskaraz izan daiteke edo euskal kulturarekin loturiko webgunea. Hori da, eta guk ezin dugu sartu definitzia zer den euskal kultura, zer den kultura definituko ez badugu, ez da? Ondorioz, gure politika da, edonork bere burua ikusten badu Puntu Eusen barruan, bere burua identifikatzen badu euskal hizkuntzaren eta euskal kulturaren komunitate horren parte izateko borondatearekin, guk onartu egiten dugu, ateak zabaltzen dizkiogu. Eta gaina, Artxuagaren kexua hortiz etorren esan ez, bale? Eta orain webgune bat, erdal webgune huts bat izan daiteke Puntu Eus, non dago hemen, euskal labela jartzen diogu erdal webgune bati? Ze, bueno, guk ez dugu labeli jartzen, hasteko. Ez daukagu horrelako... Domeinua jartzen dugu. Domeinua jartzen dugu eta kitxo, baino, bai da gure erronka, Puntu Eusera erakarriak sentitzen diren hoiek, euskal komunitatearen parte interneten sentitzen diren hoiek, euskarara erakartzea. Egin dezatela lehen urratsa Puntu Eusera gerturatuz, eta ikusiko dute Puntu Eusen erabiltzen duten ia guztiek euskara erabiltzen dutela, gaur egun Puntu Eus domeinu erabiltzen duten webunen 98% euskarazko edukia dauka, beraz zure ingurunean euskara horrela borro somatzen badezu, seguru zu ere euskarara etorriko zarela. Hori da gure erronka. Jende alik eta gehien Puntu Eusera erakartzea euskarara erakartzeko baita ere. Bueno, euneko bat entzun dugu, Lorea, baina zenbaki absoluturik ez. Beraz, 2 urtean, zenbat Puntu Eus webgune lortu dituzue? 5,500 bueltan, momentu honetan, zenbaki zehatza jakiteko domeinuak Puntu Eus webgunean sartu, eta hor bakagun markadore bat €1 eguneratzen dela, eta horrengo da, baina 5,500 inguru, euskarazko edukia daken 15,000 bat webgune dago sarean, ez Euskal Herrian, bezik eta mundu osoan zehar banatuta, eta 15,000 horiek gure erronka dira dudabarik, eta momentuz 5,000ren bueltan gabiz. Bueno, tira, hor 8. lurraldeaz mintzatuko gara gaur, ez bakarrik Puntu Eusez, baizik eta euskara darabilten internautez oroar, zer moz gabiltza, 8. lurralde horretan, maiz esaten da, ongi ari garela, beste batzuetan ez bezala, ala alda, Josu? Bueno, hor bi neurri mota jarri daitezke. Eta norberaren arabera betikoa, ez? Botella ikusi dezakegu erdi hutsa, erdi betea nahi dugun moduan. Erdi betea ikusteko modua da esatea
interneten presentzia duten munduko hizkuntzak 5% bakarri direla. Hau da, munduko hizkuntzen 95% ez dago interneten. Euskara badago, eta euskara badago interneten hizkuntza nagusiekin batera. 5% horretan imaginatuko duzu bezala, dauden hizkuntza dira oso hizkuntza nagusiak. Eta euskara hor badago, eta gaina dago maila guztietan. Dago presente sare sozialetan, blogetan, YouTubeen, ikusi dezakegu... Wikipedia izan daiteke beste indikatzaile bat, eta hor ere puntaren puntan, ez da? Oso presentzia garrantzitsua dauka, Twitterren oso aktibo gaude, hau da, euskara ez dago interneten bakarri modu simboliko batean orrialde instituzionaletan, baizik eta benetako erabilera dauka. Beraz, euskara presente dago eta osasuntsu dago zentzu horretan. Hori modu nolabait kualitatiboan neurtzegatikan. Baina, hori da, orainoa... Somatu dute, arteriera somatu dut, azetorrela baina. Bai, orainoa botellaren alderdi utxera, eta da, baina hori esaten baizu, bale, baina daude, orain txeloreak eman du datu, 15.000, 16.000 webgune euskarazko eduke dutenak. Baina eske, Euskal Herrian bakarrik, 130.000 webgune daude argitaratuta. Tota, no. Bai? Hau da, Euskal Herrian argitaratutako webgunen 17% bakarrik dauka euskarazko edukirik. Beraz, niri horiek adierazten dena da, badagoela hor bide bat egiteko. Eta bide hori da guk geuk euskaldunok onartzea, euskarak baduela erabilgarritasun bat interneten, balio duela komunikatzeko, balio duela lanerako, balio duela kalean bezala interneten ere lana egiteko, ezta? Eta garrantzi hori eman behar diogu, eta interneten 15.000 horiek gainditu behar ditugu azkar eta bizkor. Eta hor gainera kontua da, Lorea, teknologia berriak etengabe berritzen direla, eta horregatik ez dago lokartzerik, ez da? Orain arte lortu dugunak ez du deustarako balio, gauza gehiago lortzen segitzen ez badugu. Beti dago gailurra pixka goraxeago, nola esateko. Gailurrak gune ditu lekuan. Indarra dituenarentzat gailurra beti dago orago, hori da gaur arratsaldean esango duguna. Hor bideo bat badokazu hori kontatzen duena. Bai. Alegia, metafora etzain niri otu orain bote lasterrean. Izan ziteke, baina ez? Metafora hiru damatxoko kepa matxainena da. Dana dela, gaur ospatzen duguna lehenengo euskarazko interneten eguna da, interneten eguna hori da, nazioarte mailan gaurkoan euskarazko lehenengoa, eta aurrera begira jarri nahi dugun arren, lehenengoa izan da, pentsatzen genuen beharrezkoa zale igualbe errepaso bat egitea. Gaur arte interneten euskarak sei ibilbide izan duen. Ze mugarri datu eta izen asko agertzen dira hor, batez be izenak, datak, eta bideo horretan, ez dakit, 2 minutu inguruko bideo bat da, animaziozko bideo bat, mugarri hoien identifikazio bat, hau da, ibilbide bat egiten da, modu kolaboratiboan egin da bideoa gainera, edukiak hainbaten artean, interneten inguruan ibiltzen da hainbaten artean bildu dira, gure guk hautak eta lantxo bat egin behar izan dugu, ze larre egiziran gailurrak, asko eta asko. 60 gora identifikatu. Bai, 60 gora mugarri, eta horietatik ez dakitzen batekin geratu garan, 15 batekin. Horiek identifikatu dira, eta horren ibilbidearen bideo bat egiten da. Luischo Fernandezek Martxelo Tamendiri Twitterren sartzeko eskatu zion lehendabiziko aldia sartu duzu, Hori ezinbestekoa iruditzen zait, hori mugarri bada. Baina Luischo amaika bider egin du, baina hor da Twitterren mugarri bat, Euskal Twitterren. Luischo parte hartu dau, Aldaketa prozesuan parte hartu du Luischo, baina ez du jarri ez. Ez du jarri ez. Nik uste Luischo agertzen dala bideoan. Bai, uste baiet. Baina mugarri zenbait, zein aipa ditzakegu 15 hoien artean, aipa ditzagun batzu. Agertzen da Wikipedia zelantza gabe, agertzen dira... Bai, agertzen dira lehenengo blogak, sustatu sortu zen garaian, Luischo aipatzen dugunez. Lehenengo posta zerrendak, ibartarrak eta euskaraz, zer gehiago dago hor. Libresale dago, informatikari euskaldunen lehenengo bilkura dago... Bai, niretzat badago bideo horretan gauza esanguratsu bat, bideo azten du esaldi batekin esan ez, badirudi euri asko egin duela interneten gabiltzanetik, baina ez duen beste euri egin, eta konturatu zaitez, begiratu atzea, eta begira euskera, noiz hasi zen euskaran interneten presentzia izaten, azten da uste 94an Buberrekin, Buber zan diasporako, euskal jatorriko pertsona bat, lehenengo webgune argitaratu zen 94an,
Euskal Herriari buruz eta euskarazko eduki batzukin, ez? Eta hortik abiatzen dira gero posta zerrendak, Wikipedia, sustatu... Eta gero amaiera aldera garrantzitsuena dator. Bai, puntu ez domenua. Gabi de la Mazari egin diozue omenaldia, Gabi de la Maza da YouTubeen hainbat eta hainbat bideo egin dituena karaoke formatuan euskal kantuekin. Horrek noizbaitere jasoko du omenaldia, merezitakoa, sekulako lan egiten baitu. Karaoke bat antolatuko diogu. Ezakit, euskarazko internet frikiaren eguna ere, noizbaitere egin beharko dugu, hor asko baitira do baikara. Horrela. Bueno, ederki, orduan gaurko ekitaldian bideo hori ikusiko dugu eta zer gehiago? Bueno, bideo hori izango da bia puntua, esateko, bale, hauek izan dira orain arte gainditu ditugun gailurrak, baino oraindik ere gailur asko ditugu gainditzeko. Ezagutzen ditugun asko eta oraindik etorriko direnak ezagutzen ez ditugunak, ez? Beraz, aprobetxatuko dugu bertan elkartuko garela euskal komunitatea eta interneteko komunitatearen kideak, gailur horietako batzuk identifikatzeko esateko, bale, euskarak zer behar du interneten oraindik ere bere posizioa mantentzeko, bizirik mantentzeko. Oazen denon artean, jolas baten bidez hori identifikatzea. Eta ondoren, aurkeztuko dugu .eus fundazioaren azken ekimena. Gailur txiki bat. Gailur txiki bat. Usten duguna beste bat, gainditze dagoazela orain, eta gaur bertan aurkeztuko dugu. Gaur sareratuko da, sarean.eus, agerkari digitala, interneta teknologiari buruzkoa, komunikabide izaera izan aldabena, baina aratago dana, ez da albistegi bat, bata adituek, interneta teknologian alorreko aditu ezberdinek espreski prestatutako artikuluak aurkeztuko dituzten leku bat. Kolaboratzaile sare batekin osatu da, hori da, bai. Eta bakoitzak bere alorretikan internetez eta teknologia hitz egingo du euskaraz. Eta publiko orokorrarentzat. Adituek hitz egingo dute, baina adituek hitz egingo dute guztiontzat, eta asmoa da, hor, astean pare bat 3 artikulu argitaratzen joatea, tematika desberdinaz, beti IKTak eta internet eta euskaraz. Informazio hori ohituta gaude beste hizkuntza batzutan jasotzera eta iruditzen zitzaigun garrantzitsua zela horretaz ere euskaraz hitz egiten. Eta ze jendeariko da hor izen propioak badakizue hainbatetan amua izaten direla, jendea erakartzeko zein nabarmenduko zenukete? Nik nabarmenduko nuke jende aukeratzeko garaian ariketa alderantziz egin dugula, da kategorizazio baten bidezan. Zein dira IKT eta interneti buruz hitz egiten dugunean, hitz egin nahi ditugun gaiak, marketing digitala, mugikorrak, bideojokoak, eta zein dira aditu nagusiak Euskal Herrian hortaz hitz egin dezaketenak, ez? Eta horri identifikatu ditu, bueno... Eta sorpresak da, batzuk izango dira ohituta gauz batzuk interneten irakurtzera, baina beste asko ez barriak dira, ez dakit, idazten, adibidez, Ales Gibelalde bat, Ales Gibelalde bat, kanpoan lanean aritu dana, eta bueltatu da Euskal Herrira, eta, bueno, euskaraz, eta hemendik idatziko da bena, norgeioak aguz. Isako Iñaki Alegria eta konpainia horiek gehiago igual betikoa diranak, Iñaki Lakarra, David Martínez, Edurne Larrasa, Josune Gereka, gure iratxez naola, jende asko dago. Emeretzi lagun guztira. Bai. Eta, bueno, irekita. Badago atal bat idatzi nahi dut, eta hau da, parte hartu nahi da benak, gonbidatuta, eta emakumeak hobetsiko dira. Ederki. Komunitateari irekita, ez? Horrelakoetan komunitatea zinbestean nahi patu behar da, ez? Badauzkagu hitz gako batzu edo klitxe batzu edo asko erabitze ditugunak eta alakoetan beti komunitatea. Beste gailur bat aipatzek utzi duzu, eta inzuzen ere da pintxoak izanen direla. Alako ekitaldietan aspaldiko partez, azken bola honetan murrizketa asko izan dira alor gastronomikoari dagokionez eta gaur badira pintxoak, kasu entzuleok. Bai, ospakizuna izatean nahi dugulako, gaur interneten egunean bai gauzak aurkeztu, hausnartu, esan dugu, identifikatu, horrako hitz potoloak, eta ez dugu saldu batez ere, ospatu eta topa egin nahi dugu. Zer ospatua baita. Bai, eta musika egongo da. Eta musika egongo da, eta pintxo oso modernoak. Estanga, ez da? Bai, Oskar Estanga, improvisatuko dago gainera, bai. Bere estiloan. Bai. Eta pintxoak atakrakekoak. Modernoak. Modernoak eta batez ere gozua. Bai, hummusa eta horrelakoak. Horrelako gauzak eta, bai. Ez genuena nahi da, hitzaldiak eta ez pentsatu esan degunean bideoa eta aurkeztuko dugu, eta ez da izango dia 5 minutuko ekimen laburrak. Eta garrantzitsuena ondoren, elkartu egon eta topa egitea. Hori da. Ederki, osongi, oraindik ez dugu aipatu ordua.
6:30. 6:30 Puntual. kale nagusiko katakrak liburu dendan puntual hasiko gara. Bai. Ez? Hori ere... Zure esan esku. dugu. Bai. Aurkezle ezagik labur egiteko zait aurkezle joki hautatu duzu. Pentsatzen ari nintzen lehen. Baina tira, saiatuko gara ere labur biltzen. Ederki, bada .eus fundazioko Lorea Arakistain eta Josu Galiño estimatu dago, eta gaur arratsaldera arte. Gero arte. Ongi bizi, bai.